Gaurko saioan ibilaldi virtuala eta reala egingo dugu zientzia eta teknologian zehar. Alde realean lehiaketa bat bizitatuko dugu. Euskadiko 120 ikasle ikusiko ditugu Legoz egindako errobotekin lehiatzen. Gero ere 2009ra hurbilduko gara. Han Espainiako blogari zientifikorik ezagunetako batzuekin egoteko aukera izan genuen. Gaur, errobotak eta zientzia. Hemen dator, Negrundik. Imaginatu Legoz egindako errobot pilo bat elkarrekin eta aldi berean lehiatzen munduko hainbat hirietatik. Horixe da, hain zuzen ere, First Lego League delakoa, nazioarteko errobot lehiaketa. Irabazlea proba komun batzuk hobeto gainditzen duen errobota da. Errobotika eta adimen artifizialeko lehiaketa honetan ez dugu izen handiko zientzilaririk ez da enpresa handirik aurkituko. 10 eta 16 urte bitarteko ikasleak dira beraien errobotak diseinatu, eraiki eta programatzen dituztenak. Gailuak Lego Mindstorms izeneko kitak erabiliz sortuak dira. Kit horiek erabiliz, errobot autonomo eta programagarriak egin daitezke, lehiaketarako bereziki deseinaturiko zirkuituak burutzeko ahalmenarekin. Tentsioa ageri-agerian dago. Izan ere, saria fasez fase igarotzea da, nazioarteko buruz-buruko handire iritsi arte. Aurten, Euskaltelek derion duen egoitzan eginda lehiaketa, Innobaskek antolatua. 120 ikasle batu ziren, hainbat taldetan banaturik, haien irudimenaren araberako ahalmenak dituzten errobotekin lehiatzen. First Lego League lehen aldiz antolatu dugu Euskadin, aurten First nazioarte mailan eta mundu osoan jokatzen den konpetizio modu bat da, robotika, zientzia, teknologiak batu egiten dituna, eta hori guztiak kirol giroaren barruan sartuta ikusi eta entzun daiteken bezala, eza? Taldeak konpetitzen ari dira, guztira 20 talde izan ditugu lehen edizio honetan, berazia 200 gaztek, 10 eta 16 urte arte, eta 3 zerregin nagusi dituzten. Batetik, robotikako konpetizio bat jokatu behar dute eta horretarako hainbat misio egin behar dituzte. Robota berez egin gabe jasotzen dute. Lego piezen bitartez egin behar dute, osatu behar dute robota, eta bakoitzak bere erara antolatzen du. Eta antolatzen duenean, nolabait programatu egin behar dut, hori ere bakoitzak egin behar dut. Ikasi egin behar dute hori egiten. Hori guzti ikasteko, 8 aste izan dituzte. Eta beraiek erabaki dute, nola antolatu, entrenatzailea bilatu dute, laguntzea zientifiko edo teknologikoa eskaini ezaken pertsona bilatu dute, bere erara antolatu dira, eta denbora libre pilo bat eskaini dute gainera honetarako. Hori parte batean, gero bestean proiektu zientifikoa ere garatu behar dute. Lego First konpetizioak urtero erronka nagusi bat proposatzen du. Mundu mailako erronka bat. Joan den urtean klima aldaketa izan zen, eta aurten garraioa, pertsonena, merkantziena, informazioarena, jakinik globalizatutako mundu honetan garraioa izango dela gainditu beharreko erronka bat, eza? Erronka nagusi hori hartu eta bakoitzak bere realitatean aztertzen du. Jodetzagun gure eskola dagoela mendipuntan eta zailtasunak ditugula autobusekin, kotxeekin, egoera hori aztertu eta irten bidea proposatzen dituzte. Talde, proiektu zientifiko baten arauak errespetatuz. Hipotesia, ikerketa, datu bilketa, hori guztia ere egin behar da, eta gaur epaimahaiaren aurrean defenditu egin behar dute. Proiektua prestatzen 8 aste, 2 hilabete daramagu, baina taldea sortzen eta hasi ginen aurreko kurtsoaren bukaeran, maiatzean edo ekainean hortik hasi ginen bilera batzuk eukitzen, jakiteko pixka zertaz zifoan proiektua eta horrela. Eta kurtso hasieran etorri ginen ere Zamudiora presentazio bat egitera eta gero han hasi ginen lan egiten eta gaur arte. Gure proiektua hasieran ez genekigun ondo ze arazo soluzionatu edo, baina nahiko azkar erabaki genuen ikastolako sarrerako arazoa soluzionatu hartzela, zen dago beste ikastetxe batzuen artean eta oso sarrera estua daukat bakarrik bat, eta orduan trafiko arazo handiak egoten dira ordu puntetan, eta orduan hori ekiditeko
proiektu bat dut egin genuen. Helburu nagusia gazte hauek gaur hemen horrela ikustea. Ikustea ingenieritzako karreraren bat edo zientziei lotutako karreraren bat aukeratzen baldin badute, hau ez dela, ez direla friki batzuk, ez direla mundutik aparte edo. Rekonozitzea eta aintzat hartzea jendeari erakustea, lan bat egiten ari direla, ondo pasatzen ari direla, eta zientzia eta teknologiak berekin dakartzaten balore horiek, talde lanarena, ikerketa egitearena, errespetatzearena, hori bizitzan daukagula. Normalean teknologiako eskolak dira, egin beharreko zerbait, zientzia, zerbait aspergarri, zerbait urrutiko zerbait bezala ikusten da, eta alderantziz da, eta horrelako erramientek aukera ematen digute hori gazteen artean lantzeko. Eta helburuan ikusten neurri horretan betetzen ari garela, benetan gazteak ikusi ditugulako oso inplikatuta egiten ari diren horretan, familiarekin etorri dira, lagunekin etorri dira, futbol txapelketa bat ematen du, edo saskibaloi txapelketa bat ematen du, baina robotikako txapelketa bat da. Proiektu zientifikoak dira defenditzen ari direnak, eta hori ilusio handia egiten ditu.